Zu zertan ibilizara markinako frontoian? Aurrezkoen, eban. Aurrezkoa dantzatzen? Urte pare bat, bai. Andoni Aretxa honetan, behonen lagune, bai, pelota dize, kriston tipoa da, lagune dut. Eta berak egitxe bazen aurrezkoek normalien. Bai, horretolari berak egitzen aurrezkoek, eta bazen etzen, neskiri nire izan zen. Nire, zuzuro gonetan basu, ene guntzen da aurrezkoek. Eta azken nire, jogentzen da aurrezkoek netzen. Bira, ze ondo. Deneko juez. Juez egin eban, para partiduen, eskubo partiduen, da sesa partiduen. Da baitxute gero, aurrezkue. Baina zupa zenekin aurrezko antzatzen, hortako prestatu zinean, bereziki. Bueno, ni txistula izan izenaz. Orduen txistu egaz, pillo bat, hasta txapelketak eta jota nago, txistu egaz, gaztetan amaik amabi hortzegaz. Eta jakin eman gitzuela pausu batzuk, baina, bueno, andone izuzen espeziala enbilagen eta... Berezia intzeni hon ordo. Personalizatua, ez? Bai. Txona. Bueno, zuk zure sare sozialak pribau edekozuz, orduen gatibunertara sartu gara, eta bertan bideoa dau, zure dantza mitikoan rekopilazio bat, edo haber, ez da izan da, ze dantza zara, eta non ikasi zuzuk hori dantzi egiten, ze gezurre da ikastoa eta ez tozko irakusten, hori egiten. Betinio dantza nolan, kalien be bai. Kalien be bai? Bai. Zepen be bai holan? Bai, eta mara zantzan, hola indot. Zuge bat esan zule modu, horre emoten edo... Bai, ez dakit, jo que se. Edo zu zugi, Ez ondo da, probet, diferente llego, eske. Gure esazo jene esan, dana egin jemen bardine. Tipo, no robes mami, mi pego el corazón, zelando hori. Bai, no rompas tipo country. Coñazo bat, Coyote, da. seguramente tonto nahi jarren, diferente jarren. Osea, kontra egiatik mundu guztiak, zuk asmatu zenun dantzau. Seguro. Gero ikoniko geratu da, Ja, bizitako. Oia betirako. Alesen dantza. Seguro. Oso imitatua, hemen Aritz eta Malbadik egiten dute. Eintzazue, venga, ba. Zerana, dantzoi, baina hemen di horti nola naizue. Hemen txe. Ni bertatik ingo nuke, errespetu falta. Dantza, zer naizue, Alex imitatzea nahi dezue. Momentua. Nik ingoet, baina beharko nuke nire koreografeko atzelari bat. Ez dait, hemen zuen arte... Zu zein dantzatuko zen duke, Alex? Nik? Behonean. Nekin bai? Behonean, Bai, du, trontzan bezala. Ez, neneaz. Baina, tipo onta, baina, mendiola, Harry... Iarun para gona. Orda. Ben. Baina, hau, nola ikea. Ea kutxiozu, Alex. Kanta basko. Egun. Uda berriz egaz. Berezkoa du, gana izateako, porque ridikula iteko. Armendiola, zehoze, kainero ba... Martxa geiza. Bai. Atzoko rapa, o zehoze. Atzoko rapa. Pauta batzuko, tip batzuko, zehoze, ez dakit? Beha, imaz, ire bai, a ver, venga, hau. Ni guzteko bat oniak, Ikaine ingoek, lasai. Dena jarriko. Langa oso bajuzio. Alex, baino, zehoze esai guztu besokola jarri. Mendiola, give wood. Mendiola give wood. Eurren zabarik, eman egurre. Atzean zako. Da como el breaking dance, baino mutu gabe, ez? Bai. Bede urren da. Alex, eskerrik asko, zu baino beto. Antxua. Hemen garbi gehatua, koktelak, rapa eta dantzare, gaurkoan ondona, neon egin dute. Joe, Malbadi. Kontratazioak @ Malbadi.